kazetariaren estilo zuzena, dokumentazio zabala, ikuspuntu desberdinak biltzeko gaitasuna, erabilitako grafiko ederrak eta gaurkotasunarekin lotzeko abilezia gorei bat ditu epaimaiak. Eta horrekin batera, aldizkarian tokiko gaiak zientziarekin uztartzeko egileak egindako ahalegin mamitsua. Horregatik, saria, Gorka Zabaletarentzat izan da. Zumaiako Baleiki herri aldizkarian argitaratutako itsasondoa eskura erreportaje zabalarekin. Saria 2000 euro eta Imanol Andonegiren eskultura kafeko gizalan harremanen arduradun Gorka Zabaletarekin eman biztio. Igo zaitezte guztiak. Atxalo. Arratsaldeon. Kazetari batek komentatu zidan, zuenean gure reportajea argitaratuta herri aldizkari batean harrituta zegoela nolatan zientziari lotutako horrelako reportaje bat argitaratu zitekeen zuzen ere herri aldizkari batean, ezta? Eta horrek pixkat zer pentsatu emitzen. Akaso zientzia lotzen dugulako unibertsitateekin, laborategiekin, ikerketa zentroekin eta gu herrietatik urruti ikusten ditugulako edo gai zientzia lotzen dugulako gai abstraktuekin, gai komplikatuekin, baina askutze zaigu zientzia tingulatzen gaituela, zientzia leku guztietan dagoela jainkoa bezala. Eta, en fin, azken finean, izarte hau zientzia dut eta beraz gure herrietan 11 estudio dago zientziarekin zerikusia duten. Beraz zientziak herri aldizkarietan ere lekua badu. Kultura, politikak, kirolak edo ekonomiak izan dezaten. Eskerrak ematen hasi da, eta ez da pelota egitea hartu, baina epaimaiari egun dizkio ere denik eta eskerrak. Reportajeari hartu titularra jarri genion mapetan agertzen etzen mundua, itsasondoari erreferentzia eginez. Baina nik uste dugu herri aldizkariok tokiko hedabideak horrean askotan horrela sentitzen gara, pixkat komunikabide usean itsaso zabal horretan pixkat alduta zela, ez gara agertzen. Eta nik uste zari honek balio dula gure irlatxo hori mapak orkatzen. Bintzat horretik, nire eskerrak baina. Eta horretzeko baita eskerrak Baleikeko lagunei, nogaz,